Txakurkakak arazo handia bihurtu dira herri askotan. Eta bateko eta besteko udalek hainbat ekintza egin izan dituzte arazo hori konpontze aldera. Esku horriak banatu, isunak jarri, baina arazoak bere horretan jarraitzen du. Lekeition ostera ikasle talde batek abiarazi du txakurkaken aurkako kanpaina. Eta proiektu horren nondi norakoak dira bideoreportaje honi forma ematen diotenak. Mariandresan, Mariandresan korotza, zazpi librata bostontza. Arek eiten deu demasa, epel lodi punta motza. Epel lodi. Artu genuen arlo modura da, zerbikaz, urte guztian lantzen dane arlo bata, zerbitzu solidari bat eskaintzen daena, herrizari behira eta ikasketa bape bai. Orduan ikasleak etzen daena zerbitzu bat, herrira behira, kasu erreal batzutan ipintzen diraz, eta erabardinean ikasketa bat dauk guzti honetan. Eta zeginean, bueltak emoten, ia zein zeleikien ikasle horrek egin leikien ekarpena, kasunetan lekitxoko errezari. Kursu hasieran, engen duen proposamen batzuk bakoitzak eta horren artean zen kanpaina bat herriko kopurua batzeko. Eta apirila maieran, ja zinean martxan, baina ongo gara zinean hasi gara ja zeriz, oza, bai pintzen kardelak eta hori. Beharri zan bat detektatu enbiazan lehenengo. Eta orduan horri bili ginen, ze eurak pilo bat ideia ateratzen nire zen, baina batzuk ez ziren beharri zan batzuk irantzuteko, zan, pues bueno, guratzen jake zen gauzak. Orduan hori zan zan lehenengo lan egin genduna, izan behar zan beharri zan bateri irantzuteko, izan alzan ikastola barruan zein herrian, baina kasu honetan herrikoa da, eta gero, ba, errestu inbeharreban edo posibilitatu inbeharreban eurak be kompetentzia batzuk ikastea. Inpeten ginean kareti da berbentek kakak eta orduan herri zaba zan ikusten garbi moguan eta... Baina, udiator datoz beranean te guztiza eta oporretan datorren zente guztiza eta kakak ikotea kaletik ez tozo politza. Gai honek emote dela aukeria, batez be, ba bueno, esakien, joa, zer da, bazkenen herrian da, narazu bat, lekitxon, inbeste herri askotan, txakurkaka pilo bat haoz, gentiak ez dago guztoko, herriak akasetetak ikustia, arazu amore ikusten genuen, ez egin aguro, zelan hartuko, zelan esku hartuko guk ikasle moura, zelan honen mongotza huelta egoera horreri. Gure helburu azken xedia zein da, kakakupurua jaiztia, eta sensibilizazioa lortzia, jakurren jaubiak, kaka horre batzeko, eta hori zen hori kampaina bat sortu behar dut, sensibilizazioa eltzeko zentu horretara. Lehenengo impacto modura, ideia izan zen hori kamara falsuak ipintzea, ipine bezen kamara falsuak, baina horrengo gurenerako jauria ineban, eta probua desastri izan da. Gero, diagnostiko modura, konte hori zenbat, kaka eta hori, gero banderinak ipine bezan, zenbaki bategaz, baina ginen bat, bi, hiru, lau, zenbat agertzen ziren. Zintiak elizatzen gaitxuen, hau, oso, ondo, eta hori. Guzti delako, jo, benetan, behar lotzagarra. Hori ingetun zen kaleak eta ikusi ze kale hauken kakagetzen. Eta... Kaleetara zuen kakak kontaten. Gauza da, eurak kaletik ibili direla. Ibili dira, hori, pauso guztiak eurak aurrera eruten, taldeka gauza desberdinak egiten, eta ikusi dugu motibatuta oso. Eta liberian gauzak ikasten, ze ikasi dabe kampainan pausuak, ikasi dabe mesu bat egiten, logo bat. Joan behar izan dugu udaletxera, prestatu indabe, elkarrizketa alkategaz, etzaki zer. Bueno, hemen ez dago maren, baina deitxu indau, itxara, bestera, testo bat sortu behar izan dabe, prensa aurrekoa, bueno, ba, ekintza desberdin asko eta eurak ikasi dabe, geube bai. Balore modura hor dago, herritarrentzako da. Jun ginean udaletxera esaten ez bitu, problema hau ikusten dugu. Zuek ikusten dugu zue, azkenean herriari zerbitzu bat emon brotza hau, ikusi hor dago herriak benetan problema bat, ala. Udaletxe joan, zo sensibilizatak, bai, arazo bat, alikitxon, kakako burua, txakur kakako bur zelan da. Hone, urak egin genuen berra, adostu genuen. Udaletxeak zer aldo hauen, guk zer aldo, joron dialkarlan bat udaletxeaz basi genuen. Bai. Zetan aldo zuen lagundu, gu kampaina hau plantaten du. Eta erazen, bueno, gu prez gauz, gaztu batzuk gure baina hartzeko. Bebai, bihartzen duzen material guztira, gure... Bai, zaretara... Zarela zabalduko. Horre, politxe, xanda, pare, abilera udaletxeaz, gure batuz prentza horrekora.
Eta gero hori adostea, ba, bueno, kalean ipintzen dugu zen kamarak eta hori mesedes, ba, brigadakoak pasatzen direnean goizian, ba, ba, ez batzeko esan, eta hori kaken egon diren kaketan egon diren banderinak, eta hori, eta hola nein da, kartera kondino hort eta bizkaletik, eta bai, elkarran bat izan da, denun artean, eta euren apoio guztizan emon gaitxue, zan gaitxue lagunduko gaitxuela. Eskatu genduan udaletxean, guk ipintzen gendu zan kartelak eta pegatinak eta eskentzeko, eta bete dabe. Ba, etorri zirinean planteaten proiektu honetan sartuko zirila, ba, benetan bepozgarri zehidu ditxiakun, ze bai ikusten dala herri baten arazo handiza dala. Ez bakarrik bazapaltzen dozunean ez dalako agradablia, sino que osasun kontu bat beba dala, ez da? Kakak ba, gaixotasune foko bat behaldira izan, eta horren kontuan banai gendun geupe bai zeho zerretzen hasi, eta bueno, ikusi genduan euroke azuko dira zela, da, bueno, ez hauzkoen euren nondi norakoa, nondi jongo azirian, da, esan genduan oso ondo iruditzen jakula, gainera ikasle batzun iniziatiba bat ezala, eta, ostra, ba, eurak behori kontzientzia eukitzia, ba, jo, iruditzu jakun oso positibua, ez? Da, gero, bebai, azpimarratu duten hemen izan da, ba, herrizan nota dala, oso lan handi zein dabela, eta nota da, herrizak ikusi da, oso zetan dabiltza zela, hori kaken kontu horretan, eta gentia fija dala, edo kartel bat dala kakakalea, edo kamara batzuk ikusi dabela horrek itxidura eben, zeurizia justo iban, eta ondatu inzirian. Baina atetetan horrek kartelak eta ikusi dira, eta bai, bai. Da Europa ikusi dira oso positibo eta oso intxarrakine hori aurrera ditzeko. Ta... Esketxak grabaten jungi nian, ez genuen kakabat bera estopa, xabate zapaltzeko. Iberen lekitxe guztu txigatzen eta aurrera, eta ez genuen topa kakabat zapaltzen da bela etxeko. Kaletik topa genuen txantia eta zain, kakabadi topaten bauzua deitxu. Da mutilo bat deitxu betxu, no zain, txoa mendu mokordo. Ba, txakurren Xabiak nahi deuz konstientzia, ba, kakaetxerakuan existeko bertan. On udia torrela eta sentia torrela lekitxora, ba, zikina dutia, pues ez tala oso politxo geratzen. Nitzat batuko da beha mendik aurrera, ze esfortu hau da, oza, esfortu Bestela. Asko jo, eta nitzat hau mendik aurrera gehizo batuko da beha. Ba, espero dugu errezagar bizotu.